Ondo etorri ikusentzuleok, ondo etorri Galde Gazte saiora. Gaurkoan Oñati Institutuko ikasleak izango ditugu protagonista. Itziar, Arkauz, Lotx elkarrizketatuko dute eta ezagutu ezagun gure gaurko gonbidatua, aurrera bideoa! Itziar Arkauz, Oñatiarra, erizaina daugi bidez, baina jendeari barre egitearekin lotuta dago bere beste jarduna, Lotx paiazoa ere bada, eta lagun eta bide lagun alaia da, xelebrea despistatu xabarra ere bai askotan, baina ezagutzen duten denek bat egiten dute oso alaia dela esanez. Klaunarekin duen loturak ekarriko ote dio hori bai. Zutur gorriak bera benetan dena ateratzeko aukera ematen dio lotxa guztiak alde batera utzita. Irazan antzerki gunearen sortzaile ere, bada, lagunduen Josu Zubiarekin batera herrian antzerkia maite dutenentzako topagunearen sortzailea hain zuzen ere. Gustuko dugu pailazoen emanaldi ezberdinak ikustea ere beraiengatik asko ikasten omen du eta ondo pasatzeko ere bai, ez da Itziar, ondo pasatzea ari garela Lotxek potxekin batera herriz herri plazaz plaza antzerkia, dantza eta musika uztartzen dituen emanaldi ezberdinekin gozarazten ditu herritarrak eta horien artean herriko festetan, etxean eta kaleak bizirik bezalako ikuskizunen sortzaile eta partaide da gure gaurko gonbidatua. Ikuskizuna hastear denean urduri jartzen omen da, Itziar, hartu arnazaba eta gozatu gaurko emanaldia ere hastear da eta sudur gorriarekin edo gabe umorea izango da protagonista platoan. Itziar Arkauz, ongi etorri Galde Gaztera. Hortxe gure gaurko gonbidatua, Itziar Arkauz edo Lotx. Kaixo Itziar. Kaixo. Eskerrik asko etortzearen, Bai, zueri, gonbidaketiatik. Esan dugun moduan, gure protagonistak Oñati Institututik datoz, Aiert eta Raquel, kaixo. Kaixo. Urduri bai edo zer? Bueno, apratatzen nengo momentuko gauzak, baina. Ingo dugu. Eta baitxa lantaldea, errealera esan gelan belan itzela indogulako, ja presgaz eta denbora galtzeke, guazen astera, Itziar, lehenengo galderia beti txendotago gonbidatu etortzen dienei, Galde Gazte inguruan, proiektuan inguruan, zer iritzi dauketzu? Pentsaiten xat oso proiektu interesantia, ze nik uste dut hola gaztiak mundu honekin kontaktuan jartia eta hola eurak bezauketia apurtxo zer dan, gero eurak erabakiteko ez, hau gustau ingo esaten hemendik jarraiketia, oso aukera politxa pentsatzen xat. Ederto, eta zerekin zabitzen esku hartien, zer dauketu, zer proiektu dauketu esku hartien kontau zeikenak? Bueno, Potxeta Lotx, betikoa, gure proiektua, eta gero oin momentu honetan nabil baita podcast bat itzen beste bineskakin, eta bi proiektu ondixenak oin momentuan horreitzak. Horrek gero hitz egingo horren inguruen, ikaslien txandontxe. Bueno, ina antzerkizan gixean murgilluta, noiz eta nondik etorri esatzen apurat antzerkirako interes hori, antzerkiakiko grin hori? Bitu, egisa zen, ni beti izan naizola apur bat teatreria etxian eta antzerkizia etxia asko guztu izan esan. Baina lehenengo aldixa holtza gainean jarri nintzana izan zen Josu eta Maiakin, orduan Potx eta Motx zen, eta eurak gonbidatu ninduten eurakin parte hartzera, eta hori izan zen lehenengo kontaktua. Ordu arte okurriu betxaten ningo niri antzerki munduan ez erritxia. Baina hori izan zen, eta gustau xaten, eta hortik. Eta zein izan zen, holtzarekin izan zeben lehen bizipena? Lehen bizipena? Jarra izan zen, aitzorrotzen, eskoriatzen, hau ez dakit bat ematak ordeko da, baina nire lehenengo ikuskizuna, eta apur bat gaizki pasaun eben, ni urteten itzan, antzerkixan, ni urteten itzan lehenengo, barriketan itxera, eta segidan etortezian bi paiasuak, bi paiasuak etzeusen prest, eta horra zen itzan ni, improvisaitzen, alde ben aitzen. Zelako hasieria, ezta? Izan zen, vamos, oso potentia, baina urten geben. Bueno, eta zela sortu zen Potx eta Lotxen ekimena? Potx eta Lotxen ekimena zizan, hori lehenengo Potx eta Motx izan ginen nian, eta gero, azkenian bakoitzak bere bidea hartuen, baina Josu eta Bixo gehatu ginen apurtxat paiaso gintza klaun mundua sauketako gogo gehixaukin. Orduan ikastaro batzuk ingeben, Valentzian, eta ikusi geben mundu basala. Klaunana da mundu bat, da oso mundu polita, eta hortik esan geben, honekin jarraituen biu. Eta hau jentiariz erakutzin biziako, eta hau zabalduen biu munduan ziar. Edertu Itziar, ikasliek, galderez aparte, baduki olako sorpresatxo batzuk, eta lehenengoa azgaitxe zen Potx eta Lotxekin. Ai ama. Itzi!
Bueno, Itzi, eskatu duzko goienatik anekdota batzuk kontaiteko asko daku. Asko daku zurekin. Gure gidari ofiziala esatenez bat aukeratu du, horrekin lotutakoa. Ander. Nik kontagot. Oin gure gidari ofiziala da, baina hasi zinean gidari izaten, arasotxo batzuk egin zeben. Eta gogoratu gara mutrikura fan ginen egunean, egoen kriston aldapia, eta horri esatzen kalau furgonetia. Eta danak hasi ginean, itzi, aurrera, itzi, atzera, aurretik etorri zen beste furgoneta bat, eta aurreko zurik gauzak esaten, eta horren zinean pila estresau. Eta, igual, kabre egon zinean. Bai, txixo, A ber! Bakarrik batik itxeko berba! Eta hori gertan izan bakarra, gero gaina karpara fanerean, eta karpan behuztot aurretik eroan zedela. Bai. Baina itziar, gu oso pozik egoten gara beti zurekin. Beti. Porrekin konduzu egin dozu batzutan, pozik baten gara. Lekutara iaiten gara, hori importantzia da. Batzutan karla egiten da taula, baina, ondo da. Baina oso ondo. Eta bat ez beka laitxesako itziarri. Polizia da benian horri. Hori da izan. Hori da pasara. Baina, graziosa. Bueno, eta gero, ni galdera zuretzako itziar. A ber, jendeari kontaileko bai. Akordaiken lehenengotariko kursua izango zen, lehenengotariko klan kursuan, fangiala Airbnb ingeben. Eta fanginan leku batera zeinak, tipiak eukan izena krisis. Irriegakin eta atxekin. Eta, kontau, sofan eta saber ze pasau zen, eta hori oso grazioso izan zen. Anekdota honekin jareten zaituztegu, ez da? Zaituztegu. Agur, musu bat. Agur, Gaitziar, maite zaitugu. Maite dizugu, maite zaizugu. Ai ama. Bueno, Itziar, hainbat kontu zan dituzte, azkeneko galdera hori, ez dakigu da, ze paso zan? Bueno, karo, gu Valentzia faten gaienean oso asteburu intensuak izaten dira, azkenean da larun bata eta igandia ikastarua isa egun osua. Fanginan da, okurri usakun olako Airbnb edo olako izan bat itxia, eta fanginan eska baten etxera. Eta nik uste tipia bakarri bizi izan, eta gogu eukala apurtxo bat sozializaiteko. Totala, jau ginala jota gantzauta zapatu gabian, eta esan notzen jozuk, oie, Carmen, ez que estamos oso kantzauta gauz, eta igual, oera goiaz, ja. Eta tipia, kantzauta zauzai, etzan sofan lasai hemen erekin, da gu horra jaman, tipo Hansel eta Greteleko sorgina muguan. Mitxu, benetan. Alde itxiagura. Alde itxiagura geben horti, eta tipia, osako unas cervezas, eta ez dakizetan hor. Déjate, cervezas. Zenbat ibilera, eta horre kalatzearen abe, oioneko oikua izaten da zure gana, edo? Bueno, batez behazieran, gaina hori izan zen momentu bat, danak zehoz esaten, ondoko gauza bat, atzekoa bestia. Gero, parian etorne, ezin zan pasau. Izan zen, zoramena, baina bueno. Zenbat historixo jarraitzuko, denbora badoieta. Liburua eta ikusentzunezko bat berritaretutu dozbela entegora, geure mitologia eta potxotalot ibilkerak. Zein izan zen zuen helburua? Apurtxo bat mitologiakin, zeo zeitia, azkenean mitologia apurtxo bat ja jareta, urte asko goia zebal horren inguruan berbalarreien barik, eta guri egisa zen urko egaina etorri sakun, beak sortutako bertzuakin da proiektu aurkestera, eta guk oso gustora inju, eta izan da apurba hori mitologia, zela emun mitologiari beste puntutxo bat, eta hola erakargarri zain, da umian dako, eta apur bat zentzu hortan. Politxa izan da bidia. Oso politxa, oso politxa. Gaina gauza asko ikasi dut, eta holako gauzak oso politxa dira, jente pila bat ezauketan dozu, jente oso desberdina, nahi oso onkigarri zapentzaen zat. Oso ondo. Zer beste aurreratu dezakezu potxe eta lotxen abenturetatik? Esklusibatxo baguro, esklusibatxo. Beste ikuskizunik edo esaten duzu, hor gabitz zeo pentsaiten, ikuskizun barrira begira, grabaketa egunak jarri ditugu, ahotzanak, eta ezin jotoz diokan esan zer dan, baina bai aurreraketan dut,
aurtengo bideoklipa dela oso potentia, izango dela inoiz ikusi estan zeo zer, paiazo batzuk leku oso berezi baten, eta mereziko dauela, benetan, itxoitiak. Ingo dotzau jarraipena. Bai, bai, bai. Bueno, eta badakotzu bereziki inspiregin zaituen pertsonarik, o idolorik edo? Jo, nik asko, jente asko, nik uste dut jente pila batek dakola zer hartu, ez? Nire taldekideak eurak be, netako inspirazioa dira. Eta horretaz gainola ezagunak, Aitziber Garmendia, Silvia Aurrilek be, Kriston Grazia egin duzta, behan gandik be, badauz gauza batzuk hartzen dutenak, Mr. Bean, inkluso. Klasiko bat. Klasiko bat, eta baita dako gauza batzuk. Bai, eta hola horreitxek iguale ezagunenak, bai. Nolakoa ikuskizun berri bat prestatzeko prozesua? Lucia. Lucia eta lan asko. Baina, etapak dako. Azkenean, lehenengo pentsauin biozu, zerren inguruan, zer gurozun kontau. Gero gure kasuan, hori, preparaiten du pentsau bi oso ondo, ze pertsonai egon bidian eta pertsonai bakoitzak ze historia kontau bidauen. Ze horren arabera, oinatiko bertso eskolako bertsolaixeri eskaketan dozteu bertso batzuk itxia, gero eura pasatzen dozkue bertzuak, Josu jarten dau musikia, gero egiten du antzerkixa montau, grabaketak, da oso luzia eta etapa desberdina fase. Eta baina horretik aipatu ezala, esan duzu Patata Soziala izeneko podcast berri bat eratu duzula. Bai. Eta zeatik podcast bat, zein jaren helburua, zeatik? Hori izan zen, etorri zaten Amaia, eta esan zen, Itzi, jota hona izango zen, podcast bat, euskaraz tal. Eta gure asmoa zen apur bat, egunerokotasuneko gaixan inguruan berba itxia, eta apurtxo bat, umore apur batekin, ez? Eta ikuspegi apur bat, feminista edo... Bai, ikuspegi feminista batetik, ez? Eta, hori, ondo pasau, guk ondo pasau, eta ondo pasau arazi. Zentzu horrekin. Oso ondo, badaukogu, podcasteko bikidea ekarri txugu, asaitzen lenguakin. Hola, guapa. Bakarrik esatia placer badala, zurekin lan itxia eta lako gauzak, eta egotia eta dana. Lagun bikaina zara eta oso pertsona berezisa zentzu denetan, zentzurik onenian. Así que patxo handi bat eta espero dut basuta gozaketia beste urte askotan, patxo handi bat. Itz politxak Itziar, ez da? Bai, kepotxola izan. Badauko, beste izarren Amaia ganabe, heldu gara, zen bigarrenakin. Apa, Itzi, neri be bideotxo bat eskatu duztei, Patata Sozialan arira, zetiko ja konpixe gara. Eta, nik erakupaki dut trapu zikintxu bat, kontaikia. Upa! Ez da jota grabia, baina, apurtxoa kontauen dira. Gauzia da, familiala, danak super emozionauta, Patata Sozialeko lehenengo kapitulua grabau, ez dakize. Eta Itziarrek, eruan eben USB bat, zatikura ben abesti batzun jartia, ez dakize, eta orduan, saio bukatu zanean, mirenek esan zuzkun, non guruzue grabaik ez dakizer, eta esan, USB-an bertan, ez? Eta aprobetxo geben USB-a, lehenengo saio horren audioa grabautero bateko. Eta Itziarrek pasau bihotzan audio hori, joneri, gero behar bideoan editago alizateko. Hiru aste. Ez da hiru aste izan zian. Esan zen, hilabete. Tardau eben, Itziarrek, audio bat, bialketan, joneri. Ni WhatsAppetik en plan, zuek da alzela doia bideo ez dakiz. Eta Itziar, 3 egun berandu hau. Eske ondiok, eske WeTransfer, eske Drive, eske ez dakiz zer. Azkenian lortu eben, publiko gure lehenengo saioa, eta bai ez da pasau zen. Baina jakin daizuen, bigarren saioa gabaitera fan ginen nian. Inok, etzebela, USB-rek iruan, eta berriro, Itziarren nian grabau gebela. Patxo bat Itzi. Itziar, teknologiakin oso laguna esara, ala? Ez nahi zentea egin, ni azte nahi, ni esatu ez da Drive eta eski ni
Oso txarra naiz, bai, benetan, nik esaten da baina gure generazioa teknologiakin jaixo dela, nik ez dakiz egin jaixo den. Baina zu salbuespena zara orduan, ez da? Bai. Txaiaketa naiz, baina hori bat ardaiten dut hilabete. Ja. Baina, bueno. Oso ondo. Antzerki gintzaz gain, gustauko xatzun beste arte munduko bat lanketia, hola? Behitu, gustaitxe xat asko musikia. Eta bai gustauko xaten, kantuan itxia, edo instrumentu bat ondo jotia, joten dut akordeoia, joten dut gitarria apur bat etxian, ukelelia, baina, klaro, apur bat ala nola. Eta, gustauko esaten musika munduan, zehozer, hor zehozer garaketia, igual izarik beste proiektu bat. Horri txiko, Bueno, eta inberira antzerkigintzan sartuta, antzesleo paiazo izatetik bizi daiteke? Oseatik ez? Bizi leike? Behitu, nik gauza bat esango dut. Nik uste dut bizi leikela lan egiten bozu, oso konstantia baldin bazara, atiak joten bozu. Nik uste dut, eta ez badakotzu arazorik alde batetik bestera ibiltzeko. Nik uste dut, benetan hori baldin bada zu gurosuna, hil leikela. Oin gauza asko hartu bidea kontutan, ez? Nun gurosun bizi, ze gurosun zure bizitzarako, antzerki munduak dako gauza honak eta gauza, inkomoduak, esango, ez? Baina bizi izatik ez? Hor gauza txarren artean aipatzen da, eta askotan entzun izen dugulako ez, ez egonkortasuna, ez? Inkognita hori, ez tokutzulako hileroko soldata hori, edo bintzat ez, hori hola da, ez da? Bai, hori hola da, azkenian zu etapak azoia, adibidez telesail bat grabaiten dozunean, ez? Dakitzu, iraungotzula telesaiak irauten dauena, baina gero hori ez bada berrizten, edo hori ez bada grabaiten, galdu duzu, ez dakotzu gehiago, ez? Bai, egonkortasuna, ez egonkortasuna, nik uste hori dela okerrena. Eta garai baten ontsi akaso ez da horren besterako, baina gizartien be, ez da, hain ondo ikusi ez da egon, ez da? Hori da, nik uste dut gaur egungo gizartian be, egonkortasun hori asko baloratzen dula. Edo gauz, nik uste dut horrek seguridadia emuten dozkula, eta hortara ebaketan gara. Ez dakigu bizitzen ez egonkortasunean, ez dakigu improvisaiten gure bizitzan. Eta igual, bai da gauza bat, hor, tipo, gai, asignatura pendiente edo, ez? Ikasi biako goena. Atzenean ondo etorriko esakun edo zein, amaiakin aurrekoan barriketan, eta zure bizitzako edo zein areatan etorri leike ondo improvisaiten ikastia. Ez dakitzu bixarkuak zekarri aldotzun. Konfort gunetik urtete hori, ez da? Hori da. Askotan horra aukerak horregaten dieta. Bai, zesaia. Baina, bueno, hausnarketa ederra. Bai. Zeintzuia zure bizitzako zutabe edo oinarri nagusiak? Ai ama, eske galdeketan dozta zue gauza honek, eta erazken egiten naiz. Behitu. Nire, familizia beti, eta nire lagunak, benetan emozioa hemen naiz, Eta nire paiasok idiak, niretako biharrezkoak. Aipatu oso lagunak, heldu gara lagunen ganabe. Ai ama, benetan. Kaixo Itzi, arratzaldeon. Hementxen gauz bideotxo bat grabatzen zuretzako, eta esan dozkoe zure sekretu txon bat edo zure anekdota txon bat kontaiteko. Orduan, zure sekretuak argitara etarako, Eta ze uste zu okurrixakula, zure abilezia berezi hori asentuak imitaiteko. Kontau, egun batean ze pasatzen Argentinakoa zinela esatiatik eta Buenos Airesen bizizarela, eta a ber, kontau. Nik nire ez jakintasun absolututik ze pasau jatzun, Argentinar bat zinelakoan. Bai, kontua da fanitzala, gerturatu nintzen hor mutil kuadria batena, eta ni hasi nintzen hori argentinos berroa egiten, da, Buenos Airesekoa, gainera nik ondo dokumentautan eguen, eta aurretik behitu ineben, Buenos Airesen ze santipikua, ze jateko, klaro, nia dana ondo preparauta. Eta etortzen esatipua, eta esaten duz, ai ke kasualidad, badakot lagun bat, bizidala Uruguayen. Gertu, eta, si, ni hor, behitu, ke kasualidad tal, eta esaten duz, zela da hiriburua Uruguayekoa, eta ni hor, ni idea, momentuan, claro. Justo lapsus. Okinen hor lapsus, claro, gutxien espero nebena santipuako, eta ni hor,
Ai, bai, barkatu, eske deiba jasot eta ontsen ator. Urten etzan tabernatik, eta antxe gatu zantipua. Dei galdu bat horreki, olako simulau eta aurrera. Bueno, ez da aukera txarra, urrengo baterako, olako egoera baten aurkituzko norbera murua, zeona. Bai. Ba, galderatxo bat be, luzatu dozku ezuen lagunek. Ai. Eta oin, galderatxo bat. Imaginau, jatetxe bat ezozela, Estrella Michelin. Ja postrerako ordua jo dela, eta aukeratu dezu. Ero, ogi muturtxo bat, ero, txokolatezko kulant goxo bat. Bisetako bat, Bisak ezin dira. Zer aukeratuko zeben? Ai, ama. Hoxo ditziar, galdera hori niri harritxu gaitxu, egisa esan, ez dakidolako segatik ogia baten eta kulanaren arteko alde hori, asaldu iguzu, segatidan. Bai, eske ondo zauketan egu, Nik ogisakin gatuko netzan. Ah, bai? Ogisa, beti ogisa. Nik arazo badakot ogisakin. Ah, bai? Buah, eske me encanta, bai. Nik beti, bazkaitan da, beti, eta, bueno, hone bakisei, eske, beti ogisakin bukaketan dut. Beti, oza, niri tipiko kamareru estortexatzula eta ogisa batzen dutzula bukaeran, ez dut aguantaiten. Nik behin baino ogisotan esan behar izan duztet, ez eruan ogisa, oin jati agurot. Oza, bukatu hostien Bukatu hostian, bai, niri bajau moan egin duzte ikan nahi, Bai. Humora apurtxoa duntxe joan gazen apur batoke serixotxu batera, pandemia, gainditu bidien gazela emuten dau, zela eragin dutu zuri pandemiak, arlo profesionalian azteko eta gero arlo pertsonalian. Profesionalian, nik bi profesionioak otenez, erizaintzan, bai eukidu lan gehixau. Bai, guretako erizaintzan izan da ikasketa prozesu bat bebaiz, azkenean inoiz ez gara ikusi horlako egoera baten eta ikasketa prozesu bat total. Eta paiaso gintzan izan da guretako apur bat hausnarketa garaixa, gauzak lantzeko garaixa bebai, azkenean guretako izan zen garai bat, esaten da moan, sartzen duzunean ogisa labian eta eukitzen duzunean hor denporatxo bat ondo egiten, holaxe, guretako hortarako garaixa izan zen. Eta kreatidadia lantzeko be, edarra. Eta pertsonalki, izan da apur bat, niri asko mobilu dozten gauza bat izan da. Hausnarketa asko egunerokotasunean inguruan, gizartean inguruan, asko nahaztu dozten egoera bat izan da. Orduan, Esaten zan, pandemia hasieran honek hobeak egingo gaitu eta holako diskursuak zer iritzi dauketzu? Obia, ez dakit, nik igual ikusten dut. Nik uste dut momentuan ikusten zaiela egoera baten eta jokaketan duzula era batera, baina gero astu txixatzu. Gero bueltaiten gara berriz lehengora eta berriz igual gauz, ez? Nik uste dut, eta pena bada, baina... Bueno, argisa hasten garen ikusten eta aurrera goi ezer. Bueno, eta zeure ibilbide profesionala aztertuz, zein ja zure ekimen gustukoena o gehixen gozatu esuna? Kaldera ona? Oin momentu hontan esaten duzu, igual, jarri adibide bat? Hola, proiektu bat berezi izan dena zuretako, o... Bueno, behitu, politia izan da, korrika, oin, dala gutxi pasau berri dau, eta bertan parte hartzia asko guztauzat, ez da egitea asko disfrutau neben, da ekimen bat oso onkigarri pentsai izaten abe bai, oso politia, hainbeste jente horre euskaran alde, eta banetako izan da placer bat hor parte hartzia. Indartxu itzuli da korrika. Bai. Eta eskerrak. Oso, bai. Bueno, eta holtzari gaurretik, zetan pentsain duzu, badakotzu erritual konkretun bat, segin duzu? Taldiakin errituala ez dako, bueno, ez, errituala ez dako, baina bai dako tipo grito de guerra moan, itxen duna. Eta horretaz gain, azten ez dana iri besarkaketan, igual urduri jasunak entzeko azten ez hor, atari bestiari, baina hola besterik ez dakot, azten ez horrela tutian ez dena baina. Beste barik. Bai, beste barik. Noizta nola jakin zeben holtzarako doainak zeukala? Nik uste dut holtza gainean lehenengo aldiz jarri nintzen egun hortan. Orduantxe. Beti
beti euk izan dut igual, gauzatxo hori, izango da holtza batera igotia, tal, baina jakin jot gustora nahuela holtza gainean, lehenengo aldiz holtza proba hone benean. Ze, ez dakit, niretako izan zen oso rarua. Azkenean urduri zauz, baina da urduritasun bat mobiu iten dotzuna. Da urduritasun bat oso goxua, oso igoti agurot holtzara. Osa, nau jota urduri, baina igoti agurot, eta gustora nau hor. Eta orduan txe. Ze politxa sentimendu hori. Familixan partetik, beti ikidozu babesa? Bai, beti. Bueno, gaina oso harro beti, bai, jendotenakin, da, bai, asko gustatzen xakoi. Fan handixenak gustat etxekoak. Importantia. Bai. Eta, ze gomendixo emango zen hasi berri bati? Behitu, hasi berri bati esango notzan ez galtzeko ilusinua, ze batzutan izalikela bidea apur bat, malkartxua o lan asko inbida, orduan ez galtzeko ilusinua. Jarriketako bere, zentraiteko bere helburuakin. Eta lana itxeko. Baina zentraiteko helburuakin, ez galtzeko bidean beste pentsamendu batzukin. Osea, zentraiteko eta ilusinua. Hor, disiplina eta konstante izatea behar da, ezta? Bai. Hori hola da, ezta? Hori hola da, bai. Bueno, azken txampan ja, noiz arte izango zara lotx? Noiz arte ikusiko zaitxu lotxen papelien? Nik usteot, niri gustauko esaten, lotx beti gaketia nire bizitzan. Ze lotxek gauza hon asko muten dozt, eta nik uste lotxek eta aten doztela, o lagunketan doztela eta aten nire gauzarik onenak. Osea, eta gustau itxixat, asko gustau itxixat. Orduan, era batera edo bestera, holtza gainean saltoka edo ikastaroak emuten, edo esperot lotx beti otia nire bizitzan. Esan gehikia zuetako terapia badala, norri batean, edo? Bai, guztiz, niretako, oso terapeutikoa gainera, igual ikasitzen duzu zure buruan, gauza asko zure buruan inguruan, eta ikasten duzu, ez da zela saldu, baina gauza asko analizaiten, gauza asko detektaiten, eta, bai. Orduan, gomendatuko zen ikutxuka apur bat klaun ikastaro baten parte hartzia, mundu osoak hartu biko leukera sekula klaun ikastaro baten apur bat zauketako zera munduari? Bai, nik uste dut baietz. Nik uste dut gentiak ez dauela, ez dakizela zehazki zer dan klaun bat, eta klaun bat da izateko era bat. Eta aten dotzuna, dakotzun onena. Erakusten dotzuna, itxen zabitzena eunian, hortan egotia. Erakusten dotzuna bai dauzela egun txarrak eta dauzela egun onak, baina hori eruaten. Eta nik uste dut, improvisaiten bai, erakusten dutzu, nik uste dut, bai. Jo, nik uste dut, gomendixo honekin ja, eta ja denbora agurtuta dugu gulako, ederto borobitzen dugula saioa, beraz hartu dugun parte, ez da, klaun ikastaro batean, egunan batean. Gonbidatuta zuzain. Eskerrik asko Itziar, sekulako plazerra izan da, zu hemen eukitzia, eskerrik asko Aier, eskerrik asko Raquel, sekulako lan egin dozu eta, eskerrik asko realizazioa gelan egon zaren lantaldia ibe, lan ederra egin dozuelako, eta zuei ikusentzuleok 8. denboraldiarekin gaur amaitzen dugu, urrengo denboraldira arte beraz, urrengo ikasturtean ikusiko gara, ordura arte.